Liburua Bidasoan gora oinez egindako bidaia baten kontakizuna da. Bidean galdutakoen, arrotz etorri eta arrotz joandakoen arrastoan egindako ibilibide baten kontakizuna. Maiz entzun izan dugu, nondi datozen eta nora doazen badakitelako dituztela askok, oinak lur honetan. Gutxiagotan aipatzen dira ordea, bidean galdutakoak, historiaren ur zurrunbiloak irentsitakoak ahaztuak. Hain zuzen, haien atzetik, haien arrastoan, abiatzen da Bidasoan gora oinez bidaiaria. Iragan idealizatutik eta nostalgiatik arantzago, naiz ez jakin nondik nora eramango duen bidaiak sigisagan. Irakurleak hemen aurkituko ditu migratzaile portuges eta iheslari juduen kontuak, Mikel Zabaltzaren eta Eduardo Lopezen fin gaiztoa. Pio Barojak eta Itzolek Gerra Zibilaren hasieran ihesi zihoazela Bidaso ibaiaren ertzean topo egin zuteneko pasadizoa eta zigatarren bertizko paradisu galdua. Bai eta beste hainbat kontu ere, guztiak ere Bidaso ibaiarekin lotuak aldez edo moldez.